Udalaren kultura jardueraren inguruan gogo eta sakona egiteko beharra dagoela uste du. Kulturaren instrumentalizazioarekin amaitu beharra dago. Euskal kultura heldago egungo udalagintarien agenda politiko. Beraientzat helda lehentasunezkoa eta heldute estrategikotzat jotzen. Horren adierazlerik argiena 2016an Donostia Europako kultur hiriburua izateko hautagaitza, orain etengabe promozionatzen ari dena euskarari, gure hizkuntzari ia aipamenik egin gabe. Udalak bideak itxi dizkie herri mugimendutik datozen ekarpen guztiei. Argi dago udalaren eta eragile kulturalaren arteko hartu emanetarako bideak bermatu behar. Labur esanda, kulturgintza anitza, zabala, deszentralizatua eta herri ekimenetan oinarritatua sustatu nahi du. Jakinik aste nagusia neurri handi batean kanpoterrei zuzenduta dagoela, donostiarron parte hartzea bultzatzea litzateke gure proposamenaren oinarria. Abuztuan, Donostian biltzen diren pertsona guztien ekarpena aintzat hartuta, udalak programatu eta kudeatzen dituen jaiei kutsu parte hartzaileago eta herrikoiago bat eman behar zaie. Aste nagusia Donostiako eta donostiarren izaeraren benetako isla, zuzena eta euskal kulturaren adierazle izan darik. Hitz batean esan da, Donostiak berak ezaugarritu behar ditu jaia. Egun udalak auzoko festei eta hauek antolatzen dituztenei jai batzordeei ez dizkie inongo erraztasunik ematen beraien jarduera aurrera eramateko. Batetik diru laguntzekin beti xantaiarako aukera hori irekita utziaz eta bestetik jazarpen eta debekutuak areagotzen urtez urte. Egoerari buelta emateko ezinbestekoa da udala eta jai batzordeen koordinadoraren arteko interlokuzio bat zabaltzea. Helburu bezala Donostialdeko jaien mapa osatzea izango lukeena. Donostiako auzoetan jaien mapa hori osatzearekin batera udalak beste konpromiso batzuk hartu beharko lituzke. Batetik, jaien izaera herritarra onartzea eta bestetik hauen garapenerako trabak baino baliabideak jartzea. Aurrekontuetatik hasita azpiegituretaraino.